Hau txankleteros, hau txankleteras, ongi etorri, hau txankleteres baita, ongi etorri zuen espaziora. Hemen nabil txosna baten eta eskatuko dut zeo zer pertsona honet. Hombre, Ander Ezeiza! Vaya! Vaya, qué encuentro casual aquí en fiestas de Barakaldo. Nadie lo diría. Barakaldoko jaietan gaude, Carmenak, Carmenetan, Carmen, que no es... Ez nuen espero performance hau inondik inora. Ber, jakin dezazuen, ez daramagu banko honetan eserita txosnen aurrean, ja ordu laurden luze, elkarrekin. Bueno, eta... es que eso se tiene que decir off record. Que no te enteras. Ah, no, que es off record, bueno. Out, out, hobeto. Ez que iruditzen zait oso kontra. Ah, ah, ah! Vaya, qué sorpresa. Claro, ezin gaituzten ez ikusi, pues... Bueno, gauza bat esateko dekogu, nik nabil, no con cualquiera, nabil gaurko, aurtengo, hobeto esan da, pregolari batekin. Bai, baina hala eta guztiz ere, hemen daukagu un invitado especial. Vale. José Ramón Cherra. ¿Qué tiene usted? Gerarte, ¿qué tiene usted que declarar? Kaixo, dabil pertsona batekin hemen hitz egiten, con una persona que yo no conozco de nada, la verdad. Esateko. ¿Qué le puede usted decir al pueblo, al populacho baracaldés? Al pueblo llano que no escucha el podcast, pero bueno, lo siente igual. Pues que la vida continúa. Eso es. ¿Has visto? Yo creo que son las palabras más sabias que vas a escuchar en este podcast. Esandakoa. Las más sensatas al menos, sí. Hori seguru. Gauza bat. Bota. Zelan, pregolariaren esperientzia, dakigu jada Ahotxanklen izena dabiltza pixka bat, ya, como asomando por el ayuntamiento, ¿no? Hay nombres ya, y hay, ¿puede haber subvención? Hay Es la pregunta que se pregunta toda la gente. Hay nombres que se empiezan a vislumbrar cargos. Ah, vale. Gaur bertan, egon berri naiz, Gaur pregolari, bihar lehendakari. Ander Ezeiza, sumando puntos. Urkullu tiembla, Urkullu, eso es. Alonsotegi Es un robot, tranquilo. Urkullu tiembla, Alonsotegi volverá a ser Baraka. Y Lutxana, la otra parte de Lutxana. Ah, bai, bai, bai. Gogora ezazu, hori Zubi da. bat egingo dugu eta konektatuko ditugu bi Lutxanak. Hombre, Eta, ez nuen gutxiago espero. Eta el gran Barakaldo renacerá. Bueno, pues Ander Ezeiza nire botoa dekozu. Bai, nire ustez hori izan behar da, ez? Programa territorial, ez? Territorio, territorio, territorio. A ver, vasquismo sí, chauvinismo también. Esandakoa, zelan pregolaria, Colonialismo urbanista. Ah, eso es, vale, eso es. O de barrio, ¿no? Que igual queda más así. Ah, así esparcimos el voto ya hasta el lumper. Barakaldo una Y no 51. Y no 51. Hori, oso ondo. El A gran ver. Barakaldo. Osea, Bai. jendeak beti esaten du, ah, el gran Bilbao, el gran Bilbao hostias. El gran Barakaldo is coming, chaval. Eso es. Hijos de puta bilbaínos Nire galdera flipados de mierda. Nire galdera da, behin izanakoa, ahora que estás, ahora que nos juntamos, el olor a txosna impregna gran parte de este territorio. ¿Cómo se siente Ander Ezeiza después de haber tocado la mano a la alcaldesa? Tocado la mano eta Ah. askoz gehiago, osea, gaur bertan berarekin bazkaltzen egon naiz. Ah, vale. Eta ja, kontaktuak egin ditugu eta Esan dezakegu hau txanklak Twitch. Gauzatxoak datoz. Esan dezakegu, hau txanklak Twitch kanala edukiko duela, ofizialki. Twitch kanala ez, Telezazpi gurea da. A ber. Hori, osea, niretzat zen importanteena, nik horregatik, eman nuen nire botoa zuk pregolaria izateko, porque era una de las cosas que... Claro, gaur etorri da Telezazpiren, kamera, eta esan du, mesedez uzten diguzue pixka bat grabatzea hemen, puzgarriei, eta nik esan diet, bai. Y me ha sonreído y esa sonrisa es, te veré en el plato. Nik ulertu dut, orduan, por eso dejamos Bai, paso osea, de... hasi behar gara ulertzen ematen dizkiguten mezuak. Hori da, hori da. Beti, imaginatzen duzun guztia, erreala da. Beti. Posible izana da. Posible Ander Ezeiza, bada. coach. Coach. Y emprendedor. Beste gauza bat, nik esan galdetu nahi nuke, nahiz eta nik ja dakit orain, ja beste bandoan zaudela, ja, como, ja, que te has unido a la pequeña burguesía, Galdetu nahi nuke zelan ikusten. Nahiago dugu deitzea jet set. Ah, jet set, vale, barkatu. Es que nire ingelesa ez da oso ona, beraz, digo pequeña burguesía pa que entienda un poco lo que viene siendo el proletariado vasco. Ordun, zelan kalifikatzen duzu zuk el mejor invento más revolucionario y más feminista que ha creado nuestra señora alcaldesa, <laughs> que es pegatinas para vasos, pajita no incluida, por supuesto, que pajita hay que pagarla. Hori ez botatzeko katxarro hori, joder, nola deitzen da, droga hori. Para no echarle alpiste en lo que viene siendo el calimocho. A ver, bueno. Un poco de aliño se le coge cariño. Hombre, a ver, ideia moduan, bueno, agian ez dago erabat gaizki, baina, No, no. a ver, esan nahi dut, Hola, baina, ¿cómo que ez dago erabat gaizki? Baina, a ver, behin, No tienes mi voto para la siguiente. behin pentsatuta, osea, zuk imaginatzen duzu norbait. Nos están haciendo boicot por aquí. Bai, eske txosnetan gaude eta hemen txosneko jendeari pues ez zaio gustatzen podcast hau egotea herri Podemos honetan. decir que somos los, ¿cómo se llama el tonto este que iba entrevistando a la gente por Ciudadano Kake. Eso es. Somos los Kake del movimiento revolucionario. Erabat. Erabat. Kontua da. Me siento presionado, ahora no me estáis viendo, pero me está empujando gente <laughs> para que estemos fuera. Aquí. Nos están empujando. Ah, ah. <laughs> Lo estoy pasando mal. Lo estoy pasando mal porque me están mirando raro. Bueno, eta entzuten ari garen Tengo hau. un pinchazo en el dedo del pie. Itxaron segundu bat. Bai. Grabatu apur bat musika. Ah, bai. Herria eta herriarentzat esto somos nosotros. Hemen entzun ditzakegu Eider eta David, No, eh? eta tartean Endika eta beste rapero batzuek egindako abestia, Idoia Anzorandia bertsolari handiak konposatutako letra abesten duten bitartean. Hau da, Barakaldoko jaietako abesti ofiziala eta la hostia da. Ah. Esan dezagun egia. Bai, bai. Publicidad gratuita. Berriz egiten ondo. Ander, que no aprendes, A ber, macho. baina, a ber. Te juntas tú con la tanto y ese no sé qué. Guk promociona. gureen alde egin behar dugu. Vale, vale. Egoitz. Venga, Osea, vale. Vamos, que no te has mojado, ¿no? De la pegatina de la señora alcaldesa. Solo has dicho que está muy bien para volver a comer mañana con ella. ez dut Ah, bukatu. vale, vale. ¿Cómo te gusta el poder, eh? ¿Cómo te aferras? A ber, gaizki dago esatea, baina. Baina, bai. Bai. Bai, Bai, gustuko. erabat, a ber, ni jaio nintzen. Hurrengoan, iVoox Premium. Osea, ni, <laughs> Bakarrik entzungo diguzue iVoox Premium. Ni jaio nintzen Contraseña de descuento, Amaia puta ama. A ber, ni jaio nintzen celebrity bat izateko, bai, celebrity. Naizelako Barakaldoko celedon. Bai. Ah, Chancla no se responsabiliza de las bromas de mierda que hace este señor. Hori, halako txisteak egin zenun, pregolaria esan ez gero, baita. Bai, osea, hau Bai. aldez aurretik prestatuta daukat, eta ja jende desenteri kontatu diot, baina nahi nuen, osea, gelditu dadila. Egin behar duzu beste joko bat, pregolari hitzarekin. Uste dut. Te veo capaz. Confío en ti. Hurrengo hau txankleteroko edizioan, hau txankleteren edizioa ikusiko dugu. Izan daiteke, baina ez dut uste. Ez nau motibatzen eta ez dit graziarik egiten, Ez? beraz ez. Por culo. Ah, no, no, porque este chiste era sublime el que has hecho ahora. <laughs> Orduan, osea, hau bai sublimea izan dela, ez? Baina, esto, osea, el otro es mierda. El juego de pregolari, vale. Bueno, pasatu gaitezen. Oficialmente es de la Yeset de este hombre. Solo le hace gracia sus putos comentarios. El resto de gente somos mierda. Vale, hurrengo hau txanklak nik bakarrik izango da. Momentu honetan erabaki dut. Eskerrik asko, Ander Ezeiza. Ves esa puerta, por la cierras por fuera. <laughs> Bueno. A ber, beste gauza, bai, bai. Beste gauza bat galdetu nahi nizun, gero vale. Ez, a ber, osea, ni, esan nahi nieke nire gure <laughs> entzuleei. No, no, zure, claro, ya tienes pasta, ya a ti te da igual, ya son solo para ti, les has comprado a todos ya. Si se ríe la gente, ¿sabes? En plan... Si te ríes con los chistes de Ander Ezeiza, entras en un sorteo para... Ez dakizue zer nolako zoriona daukazuen, ze, osea, joan gara korresponsal, Durangoko azokara, joan ginen korresponsal Korrika hasierara Barakaldokoa. Sí, bai. Bidali, osea, Ukrainako gerra hasi zenean, bidali genuen korresponsal bat. Hori da. Poloniara bertako egoera zein zen jakiteko eta Pablo Gonzalezen askatasuna exigitzeko. Hori da. Eta orain, nada más y nada menos, ni neroni, Ander Ezeiza Arana, Barakaldoko pregoileri naiz eta hemen zuentzako programa bat grabatzen ari naiz. Osea, sentitu zaitezte harro. Esto izango da, urte batzuk pasa eta gero ja izango da, ah, bai, Ander Ezeiza, nik berarekin neukan programa bat. Eta Gorka Gómez agertzen da hemendik ere explicándonos a la gente cómo hay que hacer, cómo no hay que conducir. Muy bien. Eskerrik asko, aparcando aquí en doble fila, le da igual todo. Qué doble fila, espaloian. Sí, pues eso. Que no se puede aparcar, en pocas palabras. In the fucking middle. Ander Ezeiza, zuk daukazu kontaktu, bizpa hiru kontaktuak, beraz, azaldu iguzu zergatik PSOEko jendea ipini du txosna bat. Ah, itxoin, ¡Chancla, los putos amos! <laughs> Hemen Gorkaren deklarazioak argi gera dadila. Vale. PSOEko txosna Federico Ezkerra bezala ezagutzen dana. Federico Ezkerra bezala, bai, eh? Bai, izen hori jarri diote. Osea, Ah. izan zaitezke kutreago? No se les cae la cara de vergüenza, como podemos ver. No les da, ¿no? Antza ez, baino madre de Dios bendito la pena que puede llegar a dar la gente. Sí, un poco sí. Vale, Un poco orduan, mucho. Yo mi duda que tengo Ah, es... bueno, bazeneukan galdera bat, ezta? Bai, hori, zergatik ipini dute Ah. PSOEko txosna bat. Osea, hainbeste urtetan ipini ez, eta bat batean... Toma! No estamos en el poder, pues ponemos chosna. De Es algún que hori da kontua. De algún sitio tenemos que sacar pasta. PSOE siempre haciendo pasta, claro. A ver, jakina, a ver. Haciendo pasta a cal y canto. <laughs> Siempre. A ber, hauek nahi dute nola edo hala hemen zeukaten feudoa berreskuratu. Eta pentsatzen dute pena ematen, jendeak gupida sentituko duela, eta berriz ere... Hombre, hombre, cómprame un calimocho, Osea, hombre. ze hauena beti izan da pena ematearena. Ez dakitzu, ai, es que nos ponen bombas, ai, es que nos matan, eta orduan jendeak bozkatzen zien. Osea, dando pena han ganado elecciones esta Eso gente. Esan Perro Sánchez, te estamos vigilando. ¿No? Esan ditzagon gauzak argi eta izan gaitezen makarrak. Vale, no, ah, gehiago, bueno, no pasa nada. Gauza da, zuk hemen, claro, zaude hitz egiten y podría estar escuchándote alguna amiga como Amaya del Campo. Alguna comensal. Que, por cierto, creo que esa sería una buena foto, censurar a las dos personas que estaban a tu lado y ponerte a ti con la señora alcaldesa. Yo creo que sería una buena portada para este programa, no? Nola ikusten? Ba, bai. Edo nahi baduzu, ateratzen diogu argazki bat txapelari eta zure a los dos demonios y el ángel, así que es... Ez, ez, ez. Nik jarriko nuke hori, bai. Osea, jendeak ikus dezala goraino heltzen garela hemen, osea, osea, ni ez nago Gaur Barakaldo, bihar Bilbao. Bilbaoko lehen por culo, tú. No, para conquistar, para que forme parte de Barakaldo. Ah, vale. Ah, Vale, ahí la cosa cambia, ¿eh? Bai. ¿Cómo se nota esa vez nada de Putin, eh? Dios. ¿Cómo te gusta el poder, macho? Ez dakizu zenbat. Ez dakit, gehiegi. A ber, jendeak pentsatzen du, no sé qué, ni naizela asamblearista, horizontal, una puta mierda, ni naiz un puto trepa. Claro. Osea, nik aspiratu ahal bazaitut, nik aspiratuko zaitut, kontuz ibili nirekin. Mira, está el PSOE queriendo invitarte a algo. Cuando has dicho eso, han dicho, hombre, vamos a ficharle las siguientes elecciones. Kea, kea, kea. Nik argi Ander Esquerra. <laughs> Ander Esquerra. Sí, hay que ser muy cutre para hacer eso. Eta Pero gainera Federico Esquerra, eske de qué. Baina, bueno, a ber, Ez dakit nor den Federico Esquerra, baina... asmatutako pertsonaia da. Ah, Bai, Txomin Baroilo bezala zala, Euskal Mugimendu Komunistak MKk jartzen zuen txosna Bilbon, eta deitzen zan Txomin Barullo. Eta, también conocido como los chinos en aquella época. Bai, eta, ba, osea, ETA es otra cosa. Eta garai horretan PSOEk ere Bilbon txosna jartzen zuen. Benetan? Eta, bai, eta txosna horren izena zan Federico Esquerra, hain zuzen ere. Ah. O sea, ha sido un pequeño guiño... Bai, izan da, berreskurapen historiko bat hau. Ah, vale. Bai. O sea, que siguen con repercutir en la memoria de la gente, siguen con ese trabajo. Bueno, a ber, hori jakingo dute laukatuk. Vale. Eta punto. Ah, bueno. Bueno, orain ja gehiago, porque con toda la cantidad de gente que te siga a ti ahora, por ser tan famoso y tan rico y tan majo y tan guapo. <laughs> Barakaldoko Elon Musk. Eso es. Ander Ezeiza, aldatu behar duzu izena alguna movida así más rimbombante, como los actores de Hollywood. Ez. Ez. No esperaba menos. Sigues teniendo mi voto, Ander Ezeiza. Luego creo que hay una cosa que es como echan un producto químico en las txosnas que MDMA. No sé si es MDMA, eso igual más los sábados por la tarde-noche, pero en normal, en todas las txosnas, en toda Euskal Herria echan un producto que no sé qué pasa, que la gente de GKS como que no puede poner txosnas, serán alérgicos igual a esas cosas. Beto politikorik ez. Ez. Hostia, bai, seguro. Yo no digo nada. Hola, queremos poner txosnas, somos de PSOE. Ah, sí, adelante. Hola, queremos poner txosnas, somos GKS. Uy, es que se ha acabado el plazo. Vaya. Es que esa persona justo era la última que podía poner txosna. Eta claro, ya. Hombre, los de Bizi Zaleak, pasa por aquí, que hay hueco. Tenemos completo el cupo de socialistas. Eso es. Lo siento. Y de gastes también, por tanto, Ya, y ya de coordinadoras sobre todo. Entonces, GKS, ya hay mucho gaste, hay mucho coordinador y ya no hay... Pues eso, 16 minutu daramatzagu. Oso ongi. Bueno, nik testigantza utzi nahi dut gure programa honetan ere. Hostia, me está reventando la cabeza entre tanta música, ¿eh? Bai, apur bat bai. Paramos un poco por bai. aquí, vamos andando. Mugitu gaitezen, bai. Como que no quiere la cosa. Mientras, el señor Ander Ezeiza, por supuesto, coge su chapela y su buen armamento de pregolari, Bai, noski, que no es poco, por supuesto. Ze orain mugitzen naiz alde batetik bestera nire indumentaria berri honekin. Ah. Ez da gutxirako ere. Eta, a ber, nik programa hau bukatu baino lehen, bueno, nik nahi dut esan programa honetan, nire ustez, eta ja apur bat serio jarrita, Ojo, cuidado, eh. lortu duguna, osea, ez dut nik bakarrik lortu, evidentemente, lortu duguna, osea, pregoi bat, ia erabat euskaraz, eta gainera, bertso batekin, osea, Bertso bat egin duzu? Bai, hito historikoa izan da Barakaldo honetan. Osea, nere ustez, da... Si es que es majo, se codea con gente noble, es humilde, ¿qué más queremos? Vota así a Ander Ezeiza. Sumar. Sumar, eso es. Vale, ba, bueno, hemendik geratuko gara, porque tampoco es que tengamos un programa de la hostia extenso. De hecho, diría yo que nos quedan escasos minutos Bai. para decir a la población que siga siendo un poco de Esquerra sin ser de Federico Esquerra. Y por tanto, amigas y amigos, que por mucho que haya una banderita del LGTBI Y un poco abertzale sin ser de Atarrabi. Ojo, ojo, ojo. Porque los desfalcos, para desfalcar, ya están ellos y los señores de... Bueno, tu Esos señora amiga. contratos eléctricos. Eso es, esos contratos eléctricos y las comidas del señor Ander Ezeiza, claro, que nada es Hombre, gratis. a ver, a ver. Que nada es gratis. Quiero decir, desfalco Nada no. es gratis, bueno, niretzat bai. Hori da, eso es. Desfalco no, pero comidita sí, no? Hori da. Hori da. Ustelkeriarik ez, baina besteek ez. Hori da, hori da, Osea, hori da, osea. hori da. Ustelkeria solo apúntelo a mi nombre. Osea, hori da Solo en mi factura. Mitiko cuñadoek esaten dutena Eso es. eta argudio casposo hori, Hori da. en plan de, Zu haría lo mismo. zu bertan egongo bazina gauza bera egingo zenuke. Eta ezkerrako jende guztiak parre egiten die. Nik hemendik esan nahi dut, bai, gauza bera egingo nuke. Hori da. Ez, no, bera ez. Abusiboagoa. Osea, ikusiko zenuke zer den tirania. Arzak vendría a Barakaldo a abrir un... Niri jaten ematera. Me llamaría a la puerta y me traería el desayuno todos los días. Eneko aizkora, Hori da, gurean. hori da. Bueno, ba, ez dakit zer gehiago esan. Yo esto, la radiactividad que emana GKS seguramente para no poderse acercar a las choznas. El PSOE poniendo choznas, sin embargo. Claro, es que el chiste era de oye, somos GKS, podemos poner chozna. Ay, no, está todo completo. Ah, los del PSOE, sí, pasa, pasa. Que hay hueco. Hay un Eso hueco es, libre. Eso es. Porque dan una de cal y otra de arena, siempre. Los señores de... Bueno, eta hori... Bueno, bai, animatu zaitezte Barakaldoko jaietan bai, no paséis por parte hartzera. Federico Esquerra. Ez, osea, badago muga A natural ver, bat. Eso es, hay una muga normal, yo diría que... No, no me atrevería a decir hasta cuánto. Hasta qué chozna. Nik Pero bai, nik como bai. yo no me voy a atrever, tenía la plena confianza de que Ander Ezeiza sí se iba a complicar. Bai. Entonces, por favor. Jolindarraketik, etik. Ilazkiraino, zona de confort. Hori da. Hortik aurrera, no go zone. Osea, da... Territorio Apache. Territorio Apache, hori da. Nola deitzen zan, Territorio hostil. Zentral termiko hau leher egin zuena Ukrainan? Ai, nola zen? Bai, Txernobil. Txernobil, hori da, Txernobil. Txernobil, Garoña. Garoña, hori da. Mierda, kaka. Eso es. Vale, pues nada, pues eskerrik asko, Ander Ezeiza. Me tengo que arrodillar ahora al decirte adiós o algo. Tengo que hacer una bai, pequeña reverencia. pleitesia apur bat, mesedez. Vale, pues ahora lo hago, que me duelen un poco las rodillas, ¿vale? Y ahora lo voy a hacer. Y eskerrik asko, pregolari hain importantea izateagatik, eta orain bai, orain serio, eskerrik asko euskararen indarra emateagatik eta Gora Sasiburu. Gora Sasiburu, hori da. Ah, eta beste Bai. gauza bat, potente Otra egin dugun, cuña. bai, Si es que se le sube el poder, macho. Bai, es que no bai. se le puede dar la palabra a este hombre. Joan Este gara- programa, en realidad, yo soy tu terapeuta, yo te tengo engañado, es para que hables, para que sueltes toda esa movida y luego tus padres descansen y tu gente de entorno más cercano pueda descansar. Gero lagin hauek, broma. Zera, komite psikiatriko bati pasatzen Hori da, diozu, eso es. eta zeuen diagnostikoak eta egiten dituzu. A ver, a los psiquiatras que nos escuchan, nota mental, no dejarle a este hombre una chapela de pregolari que se le sube el poder, ¿vale? Se me sube a la chapela. Epa. Baduntx. Epa. Máquina, máquina, chiste. Vale. Bueno, ba, esandako. Bai. Itxoin, a Bai, ber, nik gauza bat. Vale. Gaur, txikitxokoan, A ber, gaur. musika oso mierderoa zeukaten. Gaur. No, chiquitxokoan, no, ya me la estás liando. No, que esa música la pone el ayuntamiento. Bai, Ah, dena delakoa. vale. Eta arrodillaros Gaur da, astelehena, lehenengo kanta izan da arrodillaros cristianos holakon bat. Adiós. Bai, biki bikingoa gazteleraz y demás movidas turbias y boomers. Y entonces aquí soy cuñado y digo, y si tú hubieses tenido el pendrive, pues haberlo hecho tú. Te digo, Eta horixe bera egin dugu? Ah, oso ondo, eskerrik asko. Pendrive bat, jarri. Sasiburu siempre un paso más por delante. Bai, hori da. eske herri hau zutik mantentzen dugun zutabea gara. Sois la gente encubierta, podríamos decir. Sois, bai, sois el bai. poder encubierto. Bai, hariak mugitzen ditugunok. Hori da, hori da. Ez dadila haria eten, orduan. Haciendo nombre al señor gran Gorka Urbizu. Hori da. Eta beude, eh? Beude, Beude, hori da. Qué bonito, joder. Beude kultura Beude kultura, eragileak hori da. eta bego euskal kultura. Hori da, eskerrik asko Ander Ezeiza hemen egoteagatik pa tu apretada agenda ahora de señor representante pregolari. Nah, orain Eske poca broma, baina hemen egon behar gara, eguzki galdatan, hau eta beste, nik ez nuen pentsatzen celebrity izatea horren gauza gogorra Claro, izango zanik, eske eh? bizitza zaila. Ojo, bizitza ze, zaila. bai, kanpotik begiratuta pentsatuko duzu, ai, tipo hau, hau eta beste, eta baina nik ere nire esfortzoa egiten dut, handik eta hona mugitzen. Joatea, bai. Seguro, no me cabe ninguna Baina, duda. baina, Pero, EAJak postutxo bat a medida egiten dianean, hor ja kejarik ez dago. Hori da. Gracias por los likes y por los comentarios, más que nada. Arpidetu, eta beste gauza, bueno, ez dauka, ez dauka gehiago esatea, gauza da nik ordenagailua apurtuta, bueno, hackeatuta dabil, lagun baten etxean daukat orain, baina saiatuko naiz programa hau, a ber, aste honetan itxi baino lehenago, ba, aste hau itxi baino lehenago, ja ipiniko dugu iVoox. Ondo. YouTubeen. Al filo del momento. Hori da. Ahotxanklak beti hortxe. Live. ¿Alguna recomendación para estas jaias? Aparte de poner pegatina, aparte de que tengas que patrocinar la pegatina de tu amiga Amaya. Pegatina de mi amiga Amaya. Ah, hori, edalontzikoa. Ah, vale, ez dut ulertu. La pegatina esa de mierda. Izan zaitezte gaiztuak. Ondo pasa, pasa gabe. Emakumeak pakean utzi. Hori da. Eso fijo, hori bet. Tontoak eta fascistak direnak joan zaitezte Santurtzira, hor, eta Ez, Santurtzira ez, vete a Ucrania, a ver si... Hori da. Eso es. Vete a columpiarte baina a con el bando de los Sí, malos. Eso es, no con los mercenarios que también patrocina la ETB, por cierto, de vez en cuando, dándoles voz a esa Los gente. malos son los ucranianos, eh? O sea, argi gera dadila. Sí, claro. Pero claro, pero es que hay ucranianos de muchos tipos, acuérdense. Bueno, eta hoxe. Pablo González askatu berriz ere. Pablo González askatu. Pablo Hasél askatu beti. baita. Zein? Pablo Hasél baita. Ah, Pablo Hasél. También estaría bien. Eta halaxe bukatuko dugu. Eta ez, Ah, izena jarri behar dugu. Bai, Barakaldoko jaiak freestyling. Bueno, pues, hombre, yo ahora ya no te puedo llevar la contraria. Porque si no... Edo no pregoilaria gurean, edo nola zer. Ah, hori da, hori da. Edo Barakaldoko jaiak freestyling, hashtag pregoilaria gurean, zer ditzuzu? Prefiero pregolaria... Hashtag ez, traola. Ze euskaraz hashtag da traola. Hostia, estáis siempre ahí. Ya, ya. Es que siempre un paso por delante. ¿Cómo? Nola da? Purismo, Traola. purismo, traola. Traola. Eta zergatik eta nork egin du ideia hori? Ni puta idea. Ah, es que Euskaltzaindia... Euskaltzaindia eta bere misterioak. Bai, nola? Traola. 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 Vale, ea gogoratzen Eta dena. Diserdit, en verdad. Bueno, vaya gordo. Siempre me encantará esa palabra, siempre la utilizaré, o sea, siempre intentaré... Bakizu hemen da trinkogula. Hori da. Mila esker Ander Ezeiza, eta, euskal presoak. Mila esker Egoitz. Euskal presoak ere. La Huerta. A ber, ea etortzen diren jai guztietan eduki. Euskal presoak a tomar por culo. No, no, tampoco te pases. O sea, yo entiendo que ahora seas del PNV, pero todo tiene un límite. A ber, ea dauden jai guztietan baita, eta, pues, hori. Betoz. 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 Ahora hablas ucraniano también, ¿no? Vale, ba, hori. Nola da? Nola izango da izenburua orduan? Que cerramos con esto? Barakaldoko jaiak freestyling pregoilaria gurean. Bueno, venga, joder, no me Barakaldoko jaietan pregoilaria gurean. Hori ya, hori hobeto, no? Igual, bai, hobeto. Es que me ponemos luego ahí hashtag freestyling y ya está. Vale. Vale. Traola freestyle. Traola, hori da, traola freestyle. Eskerrik asko, Ander Ezeiza. Vemos que viene gente de seguridad para llevárselo porque tiene otra reunión ahora con alguien de... Bueno, Ander, eskerrik asko, ¿eh? Eskerrik asko, agur, no, si soy su amigo, perdón, señor, no me eche. No me eche. Me están echando. Me están echando. Nik ez dut ezagutzen. Kendu nire bistatik. Eskerrik asko, Ander Ezeiza. Eskerrik asko, Egoitz. Agur. Agur. Que pero, señor, va por.